Eta hortxe da gaurko omendua. Jokin Altuna hirugarrena, Lauterdiko eta lehengo igandetik bigarren aldiz buruz buruko txapelduna. Eta orain aurreskua Jokinentzat. Aurreskua Jokin Altunaren omenez. Eskerrik asko. Eta Aranbururi baita Zazpiturri pelotako eskolako ikasleei ere. Eta hementxe Igor Goñi eta Mikel Balerdi Zazpiturri pelota eskolakon izenen lore sorta eta oroigarria emanaz. Hain zuzen ere, iaz, eman zien Xalton Zabalak 45 urte eta gero lekukoa Ibai Amundaraini, Beñat Belokiri, eta gaurko gure protagonistari, Jokin Altunari, hiruren artean daramate, Zazpiturri pelota eskola, eta Jokin Altuna bera, Zazpiturri pelota eskolako lehendakaria eta astearte arratsalero zintzo demonio etortzen dena entrenatzaile lanak egitera. Eta datorrela Iñaki Amundarain Amezketako alkatea ere, herritar guztien izenean sortzen du Amezketan, baita Amezketatik kanpora ere. Beti frontoietan da, beti txapel goxe, batek ezin dezake, goxe hori ase, ondo jokatu uen, beti bezelaxe, omenaldi unean, gogoratu hause, begira daukakela ire aitona Jose. Begira daukakela ire aitona Jose. Txapeldun apala da, segi bezaola, badakit barru hortan,
bihotza dagola, ta bihotzak sarritan, esaten diola, beti gorde behar dala, olako eskola, azkar senda dadila, Iñaki Artola. Azkar senda dadila, Iñaki Artola. Aspaldiko urtetan abil jota hautsi, beste txapel bat badek aldan arte eutsi, amezketarra izela nunai erakutsi, amezketarren sona ez galtzera utzi, elbiak asko daude, olakoak gutxi. Elbiak asko daude, olakoak gutxi. Angel Mari Peñagarikano bersolari ondiak kantatutako hiru berso amezketarrei euliak esaten zaie eta euliak asko daude, alakoak gutxi, bai horixe. Ze esan ondo ez dakit, baina, lehen hor goran tokatu zitzaiten hitzeitea, da, hemen betire komodo egoten naiz, hor udaletxen baino, eta, eskerrak eman, netzako gaurko dune oso berezie da, ez bakarrik txapeldun izan naizelako eta omenaldi honen gatiken, baizik da berriz zuek afizioa, pelotako afizioa, garrantzitsunak zuek zeate, pelota mundu hontan, eta zuek hemen otean netzako oso politia, gaina herrin, eta hoxe, espero nire aldeko zeaten guztik, hemen zaudeten guztik, da etxetiken beti babesa sentitzeten guzti, besarka da handi bat bialdu nahi dizuet, eta hoxe, mila esker bihotzez. Jokin Altunaren eskerrona beti arnasa, babesa eta beroa ematen izaten dituen zale horiei. Une unkigarria, Gaitona Jose, elkarri dena aipatu du Peñagarikano, Iñaki Artola, finala jokatzerik izan ez zuen auzo herritarra ere bai, auzo herritarra eta adiskidea.